eta fasak eskatu, bi aldu, eta bi jaso erantzun bi, bat Manchester City College, hango ardura duna ondiokan oso laguna daukat, etorten da urtero bueltatxo bat emutera Donostira eta elkartu egiten gara, osea, 93. urtean zan hori, eta ondiokan mantendu egiten du harremanak, eta beste bat zan Kilmarnock College, Eskoziako beste ikastetxe bat. Orduan, hasi ginen bidaltzen Elgoibartik, Mekatik, hasi ginen bidaltzen talde bat 6 amistaditzako ikasleak, eta 6 hilabetetarako. Amaitu egiten zuten, eta orduan ezen lehen oingo moduan praktikak baizik, eta amaitu eta gero 6 hilabetetarako. Baita ere egon da teknika hor. Igual, momentu batzen teknika hasiera zan, ere kasuan hasiera zan. Baina gero, nik ikusi dudana, ikaslanen bere norabide, bere bide guzti hori ondoan egon da. Hau da, edozein behar, irakaslea formatzeko noski teknika behar du ikaslan, baina ikaslan behar du teknika, behar du, osea, hor lotura oso interesgarria egin dela, ezta?